Bueno, egunon eta oso ongi etorri, jarraitzen dugu hirugarren egunez gure ikastaroarekin. Eta, bueno, gaurko lehenengo saioan daukagu hitzaldi bat eta horren ostean solasaldi bat. Eta gure gonbidatua Jon Bustillo Baion da, beraz egunon Jon. Eta bera filosofia eta hezkuntza zientzietan lizentziatua eta pedagogian doktorea da, Bilboko Hezkuntza Fakultateko irakasle eta irakaslea eta ikerlaria. Eta gero, bueno, gaurko hitzaldiari jarri dion izenburua biraketa emozionala, infantilizazioa eta edutainment izenekoa. Beraz nahi duzunean, Jon. Egunon, entzuten zait? Bai, perfecto. Ni pizketean lotxagabe naizenez eta itxegitea hor zai gustatzen egotea, beraz zutik egiten saiatuko naiz, bai? Jaitsiko naiz honea ze agindu diate hortik hemen egoteko, bai? Bueno, hauze da gaurko hitzaldiaren izenburua eta, bueno, izen potoloa, bai? Izen potoloa, bai? Hartu nunean pizkatean, bueno, interesante ematen zuen, baina, sartzerakoan lio esente, bai? Baina, ez baino lehenago Leon Tolstoi egotzi eten zaion esaldi hau partekatu nahiko nuke, bai? Gai zailenak ere azaldu ditzakezu ezik eta gutxien duen pertsonari, ez badu aurretik osatutako iritzirik horren inguruan. Baina hemen denok irakaslea zarete. Orduan nire lana, ez dakit merezi duen. Baina gairik errazena ezin zaila azaldu pertsona dimentsureni, jadanik horren inguruko iritzia baldin badu. Eta hau irakaskuntzan oso ohikoa da, eta ez dut aplikatu nahi zuengan, baizik eta nirengan. Eta orduan, zehatu izan naiz, ni nekiena edo nire aurre jakintza horiek pizkatean baztertzen, bai? Hau ikaslei jartzen dira lehengo gunean eta bukaeran ere jartzen diet eta pizkatean horren inguruan hitzeiten dugu. Bueno, esan nahiak, hiru termino horiek nahiko potolo dira eta zailtasuna definitzeko, bai? Denok daukogu idei bat horren inguruan, norberak berea, neurtzeko zailtasunak, noiz da nahikoa, edutainment noiz da, onaino, edo biraketa emozionala, 80 gradu nahikoa dira, 20, eta horren, klaro, hor betiko kontua, neurketa edo sentitzea. Ez que nik hola sentitze dut, fenomeno, ez dago neurtzerik, eta subjetibitasun horren inguruan, erreza ez da esaten egotega, eta horren zalantza asko agertzen dira, biraketa emozionala. Biratu edo ez biratu, emozioak etengabe daude. Osa, berdin zait. Egotea biraketa edo ez. Infantilizazioa, norena. Osea, infantilizatera norainoa llegatzen da. Zerekiko. Eta edutainment, hauze, konplezo hau egiten zait. Nola jakin entretenagarria den, edo ez, norentzat, nola aldatzen da denborarekin. Osea, ni entretenagarria naiz orain, mozorrotu dango banintz, hobeto. Eta horren, pizkatean termino likidoak dira, bai? Eta orduan, pizkatean ez jausteko hortan, pausuz joateko, sentimentuen inguruan, edo emozioen gainean, aritzeko, lehen da bezi, Antoni Damasioen lan hartu dut, bai? Esango nuke, divulgatzaile eta ikerlari, punta-puntako ikerlari da, portugalarra, eta badauka euskaraz itzulita dagoen liburu bat, zoragarria Descartesen hutsegitea. Eta hor azaltzen dute benetan zer diren emozioak. Emozioak ez dira klase batxotan jartzen diren emotikonoak. Eta horren, ulertzea zentzu diren mekanismoak, biologiatik abiatuta pentsamendura llegatzeko, hortik abiatu naiz. Oso labur bilduz eta Antonio Damasioen hitzak hartuta, emozioak izango ziren, testuingurunea eta nerviosismo baten artean gertatzen den etengabeko elkarrizketa. Ni más, ni menos. Eta orduan, testuinguru baten inguruan itxaiten ari garenan, ez bakarri
gure zentsumetik kanpo, baizik eta gure gorputzaren barruan ere. Eta hori etengabe dagoen zerbait da. Beraz, gehiago biratu dugu gutxiago biratu, hori ez dugu aldatuko, bai? Jakintzaren inguruan nola eskuratu den jakintza, hor badago mugarri klasiko bat, Phineas Gayen kasua, ez dakit batzuk igual ezaguna esango zue, 1858 urtean Estatu Batuetan trenbideak garatzen ari zirenean, Phineas hor lanean zegoen eta estanda baten ondorioz olako barra bat zerkatu zuen bere aurpegia, bai? Mirari bat izan zen, ze gizona zen hil. Eta egun batzu pasata, zauriak sendatuta, berriz bueltatu zen bere lanpostura. Baina gertatu zena, eta hortik abiatzen da, neurozientziatik edo neurologiatik, hobeto esan da, bale? Dagoen, nolabait, abia puntua eta emozioen ikerketa hor jartzen da, bai? Ondoren nagusiak, olako movimendu, olako zuloa izanik, bai? Atal batzuk, garuneko atal batzuk desagertu ziren, erabat, baina berak ez zuen galdu, ez da pentsamendu logikoa, ez da mugikortasuna, gaitasun linguistikoak hitz egiteko eta ulertzeko ez zituen galdu, baina galdu zuen izan zen erabakiak hartzeko ahalmena. Ezen gai erabakiak hartzeko, ez dut esaten erabaki onak edo txarrak, ezen gai. Honek erakusten duena da, arrazoia, emozio atalik gabe ez dauka inongo zentzurik, eta nolabait binomio hori banatzea iruzur egitea izango txateke gure naturalarekin. Orduan, biraketa emozionalaren inguruan, ni uste dut emozioen kontua saritzea faltsukeri txikitxo bat ere badela. Orduan, emozioak ulertzeko abstrakzioa behar ditugu. Hori argi ikusten da, baina argi ikusten ezen eta Phineasen kasuarekin bat eginda, baita emozioa beharrezko dira erabakiak hartzen. Beraz, binomio hori ezin da banandu, eta esan bezala, beti daude, ez daude banan-banan emozioak, momentu honetan nik ez dakit zenbat milioi emozio izango ditut barrun, auskalo, eta pixkanaka jabetzeko hortaz kognizioa behar dugu. Beraz, bat landu behar dugu bestea ulertzeko. Orduan, testu inguruen ulermena gako nagusi bat bezala aipatzen du Antonio Damasiok. Orduan, adibide, holako adibide tonto bat jartxarren, orain, zuen aurrean nagolari, kriston erakaskuntza kritikoa eta eraginkorra ematen duten irakasle aktibo batzuen aurrean egonik, hori da, hemendik ikusten dena, itxaldi bat eman bar dut, norka egin du dit saltza honetan sartzea. Eta testuinguru horretan, hiru, pixkatean emozio posible, aurrek aldean dauden guztiak ni baino gehiago dakite, iruzurgile sindrome ikaragarria daukat, edo, beste modu baten ikur dezaket, hor daudenak ni entzuteko ordain dute, por kilo balgo. Edo, pixkatean gertuago, erakargarria egiten zaren pertsona hori etengabe nire begira dago, eta lotzatu edo ez baterak. Orduan, hiru hauek hor daude, gakoa zein ditzateke, zertan zentratu. Beraz, kognizioa norantz jotzen dugu. Beraz, kognizioa laguntzen digu hori guztia interpretatzen. Hori gabe ez dago ezer egiterik. Beraz, etengabe jakintza da gure bizitzako giltza nagusia. Orduan, biraketa nondi biratu behar da? Berez, biraketa emozionalaren kontua jartzen duzu Googleen, San Googleen, eta agertzen dira biraketa emozionalarekin ez dakit zenbat sarrera. Orduan, egon badago. Eta nire hipotesia hauze da. Biraketa emozionala da, pentsatzea eta sentitzeen arteko talka hori. Eta hor zentratu nahi esan dute hemendik aurrekoa. Eta hortarako pentsatzeko moduak direla eta, segurenik asko ezaguna duzu Daniel Kahnemanen lana, oso labur bilduz, liburu hau zoragarri dago, detaile bezala, bera psikologo izanik da psikologo bakarra ekonomian Nobel saria eskuratu duena.
bueno, beste gauza batzu dauzka, baina ez ditut aipatuko Daniel Kahneman inguruan, bale? Baina oso ondo dago liburua, oso ondo dago liburua. Eta orduan, divulgaziokoa da, pentsatzeko oinarrizko bi sistema jartzen ditu mahai gainean, bai? Sistema azkarra oso labur bilduz, bai? Euristikoak ekartzen dituena, sesgoak, bai? Sesos kognitibos edo euristikoak, ez dakit euskaraz hitzen bat dagoen hortarako, seguru baietz. Isuriak, bai. Mi esker. Bai, oize, bai? Eta gaina albapenak oso ondo marrazten du pizkatean, bai? Bueno, eta genetan nahikoa da bizitzeko. Bai, azkar pentsatzea, badibidez, etxean sukaldatzen gaude. Ez gaude kalkulatzen olioaren temperatura eta, bueno, badakigu pin-pan-pan, eta, bueno, arraultzaz bat ateratzen oso ondo, tampoko ez da ezer gertatzen hola larri, bai? Orduan, nahikoa da, eta nik hemen gaitasunak izatea aipatu dut. Bueno, arrautz bat egiteko gai gara, perfecto, baina eski igual ez dakigu horratxek aldean dagoena zer den, bale? Bigarren sistema, alegin handia eskatzen du eta denbora gehiago. Eta orduan, analizi, dedukzioak eta errealitatearekin bat egiteko asmoa du, batzutan ez du lortuko, baina zuk ulertu nahi duzu. Bale? Oso adibide polita, eta horren nik jartzen dut jakintza, oso adibide polita da gaitasunen auziaren inguruan dagoen ipuintxo bat hortik, bai? Polinesian, orain dela ez dakit zenbat mila urte, basek izkiten itsasintxo txikitxoak egiten. Eta hori, belanaldi, errepikatuten zen. Baina ez ekiten Arkimedesen printzipioa. Orduan bereek zeukaten gaitasuna zen kopiatzea, baina ziren gai izango inoiz itsasontzi bat egiteko. Orduan gaitasunak eta jakintzen artean oso ondo bereizi behar ditugu gauzak, bai? Eta zentzu hortan, nire lotu ditu du lehenengo sistema eta bigarren sistemarekin. Bueno, hau gero denbora bain badago, aipatuko dut, Elena Matuteren lan zoragarri bat euristikoen inguruan, bai? Bueno, emozioen kontua ikustea, edutainmen atala, bale? Jatorria, ezinbestekoa da. Eta, sorpresa, Walt Disney gertzamatutakoa da. 1998 urtean, eta berreskuratuta National Geographiceko ingurunean zagoen montaje hortan, bale? Eta gako nagusia, eta azpimarratu nahi dut, entretenimendurako produktu audiovisualak salgarriagoak izateko ikusi zuten edu atala gehituta hasieran merkatua zabaltzen zen askoz gehiago. Eta hortik dator. Beraz, inor esen jarri pentsatzera nola egin harinago gure ikasleen formakuntza, baizik eta pentsatu zuten nola demontre saldu bideo gehiago. Eta hortik dator. Bai? Beraz, ez da garatu ezer errazago ikasteko. Zero. Eta logika badu ikusiko dugunen arabera, bai? Honen inguruan beste liburu zoragarri bat, 1985an idatzitakoa, Neil Postman, ulertu nahi badugu komunikabideen eragina eta gure pentsamenduen aldaketa, nik esango nuke hau, ikasle izan diren bezala, astreketan sartzen da. Oso divulgazio kontua, eta pentsatu horrezue, internet garaia baino lehenagokoa dela, baina oso gaurkotua dagoela. Bai? Pizkatean Marshall McLuhanen ideiatik abiatuta eta etc. Bueno, hemen pizkatean testu hau hartu izan dut kokatzeko dutaimenen konzeptua eta hor goian, esatu da mesala, nadie ha dicho o insinuado nunca que se consiga un aprendizaje significativo, efectivo, duradero y verdadero cuando la educación es entretenimiento. Eta tipua egon zen ikertzen, filosofo ezitzaile guztien artean, ia norbaitek inoiz olakorik esan alzun. Eta kontrakoa da argitzen duena. Beraz, ez daukogu erreferenterik hori justifikatzen dutenik, bai? Eta, akoplea ez dakini nahi zen? Bai. Eta,
Bueno, pixkatean Ciceronen hitz horiek aipatzen dituna, pixkatean gure ikasleak librar de la tiranía del presente. Eta hori oso gaur, tiranía del presente da, gure ikasleak etengabe egon barrila ondo pasatzen, bale? Eta hori zailtasunak saria gerorako usteko. Bueno, Barrio Sesamo inguruan, gero denbora ima dago, kritika zoragarri bat, bale? Kenduko dut, zuek ez irakurtzeko, bale? Ni oso gustokoa nuen Barrio Sesamo garaian, eta hori irakurtzerakoan ikusi dut nola esan nintzen engainatuak kakotxen artean, bale? Hizkuntzaren ikuspuntu batetik. Bueno, edu atala, gau daukan kontu ona edo txarra, edo zen gauza ezitzailea dela. Klasean izili gaudenean, ez egin gabe, ezitzailea da baita. Dena ezitzailea da, dena erabili daiteke ezitzailea bezala. Eta hau arazo bat da. Bale? Eta orduan, entretenigarriak diren proposamenak ezitzaileak izanik nahi gabe ere, bi ezaugarri dauzkatela aipatzen ditu Neil Postmanek, bai? Inor ez da atxean geratzen, eta denak pozik. Barrio Sesamon jartzen dugu telebista bat, aurrak hor posposik, atxean geratzen da inor? Ez, nahiz eta zu fisika kuantika erabili Barrio Sesamo saio hortan, inor da atxean geratuko. Denak pozik. Eta oinarrizko ezaugarri hauek oso interesantea iruditzen zaizkio neuri. Aurre jakintzarik ez dira behar. Zu jartzen zara hor, azalpen handirik ez dute behar ez da, zailtasun gabeko proposamena jartzen dira, eta ebaluazio anekdotikoa da. Claro, aurla izanik, arrakasta daukate. Ez dago ariketa kognitiborik, eta hartzen badugu, Kahnemanen bi sistema horiek, zer ari dira sistema bat saritzen etengabe. Bale? Orduan, ondo tratatzea eta entretenitzen artean nik hor gatazka daukat. Bai? Ni ikaslei esaten diet, ez natorla beraik entretenitzera, hori ez dela nire lana, hortarako pirritx eta porrotx ni baino asko sobeto egiten dute. Eta tratu txarren inguruan, eta ikasleek hezkuntza ez egokia jartzen dutenean nik kokatzen dut tratu txarren testu inguru hortan, bai? La sobreprotección es una forma de maltrato. Eta honek ez duzan nahi jendea bota behar dugula mendibetik, Baina bai jarri behar ditugula, nolabait gainditu beharreko zailtasunak. Ze ikasten dutenean gai direla zailtasunak gainditzeko dinamika aldatu egiten da. ¿Bai? Es cierto que es más fácil comprometerse con la salvación del planeta que con el mantenimiento del orden y la limpieza del propio dormitorio. Causa chiquiac, ¿vale? Los niños más perjudicados con la sobreprotección, y esto es lo que pretendo resaltar, son sin duda los que crecen en entornos culturalmente pobres. Son los damnificados por nuestras buenas intenciones. Eta hau, etengabe ikusten dut, nire fakultatean, nire ikasle praktiketara jaten dizenean, zailtasun dituzten aurren gana hurbildu dira, eta kendu dizkiete zailtasun guztiak ondo sentiarazteko. Eta saldu behar diet, nahi gabe gaizkitatatu dituztela. Bueno, nola aldu gara onaino, bai? Ze, claro, pizkatean bi argazki hola gaiarekin lotuta, eta, claro, analizia multifaktoriala da. Esatea, honengatik, eta honengatik, izango txateken partetik, tontakeri bat, bai? Eta orduan, azpimarratu nahi ditut eragile batzuk, bai? Hortako erabili izan dut Jan Txongeren lana, bai? Bera ospetsu bihurtu zen liburu batengatik iGeneration, bai? Generazion Jo, uste dute deitzen dela erderaz, eta berak egiten duena da, belaunaldi arteko ezberdintasunak markatu, bale? Eta azpimarratu nahi dut, 2007 urtean krisia baino lehenago, libratu zen de milagro, bai? Hauze zen Time portada. Eta nor zen pertsona garrantzitsuena, ez dakitak izate, baina urtero lehenengo
urteko lehenengo portada jartzen dute, zein den aurrek urteko pertsonai famatuena edo pisu gehien izan duena, bai? Eta pasatzen gara, kolektiboki pentsatzetik, gure Txiliborrian zentratzera. Eta hau, etengabe. Teknologia aldetik, ez nahi sartuko gehiago, atzo desentitxe egin genuen hortaz, mas mediatik, hiperperfilatuta dagoen doako informazio etengabe jasotzera, pasatu gara. Eskatuta eta eskatu gabe. Mas median bentsat botoi gorria sakatu behar zenun pizteko entrevista, ja, dena bai joa enbena. Heldutasunaren inguruan, mugarrien atzerapenak, ezkontzak, seme-alabak izatea, hartzen dituzu datuak azkenengo 40 urtetan, eta atzerapena. Hor, infantilizazio igual ez da bakarrik eskoletan, baizik eta, beste modu batean plantatzen dira gauzak, bai? Rekonstrukzioak, eta hemen aipatu izan da, eta goatzen ez Terek esandako kontuarekin, ilustrazioa defendatzea gaur egun deporte riesgo da, baina horrek ekartzen duena, dekonstrukzioen teoria eta teoria kritikoen inguruan eta ez nahi sartuko txarko hortan, badauzka beste kontutxo batzu, autoritatearen gainbera, eta hori da nagusiki honen atzean nik azpimarratu nahiko nukena, liburu oso agarria da, Martin Gurrik, La rebelión del público, nola jaz dugu sinisten ezer, eta hemen gaudenok seguru horren adierazle gara, horregatik hemen gaudeik ikuspegi kritiko bat, ez dugu zer sinisten, eta nola izan den biraketa hori, informaziotik, fake newsera, baina soziologikoki ikusita ez bakoitzaren Txiliborritik, Eta honen dakarrena da erlatibismoa, eta hau irakaskuntzarako arazo potolo bada. Nire ikasleek urtero, eta ez dakit zenbat aldiz, gehien egiten diaten galdera da, Jon, baina orduan nor sinetxi behar dugu? Eta bereen konponbidea da, sinistu behar dena. Ez dago inongo aztarnarik pentsamendu kritiko, Jon, ez da zein den webgune ona, non dago benetazko informazioa, eta bilatu nahi dute formula magiko bat. Gaur egun hori ez da posible, baina oso erabilia izaten nahi da enpresa batzuen gatik. Eta termino hau pizkatean jarri dute aparte, sedukzioaren garaian gaudela esango nuke, honetarako astreketan sartzen den beste liburu zoragarri bat, agian batzuk ezaguna esango zue, Lipovetsky me encanta, gaina ez dauka filtrorik, eta, kontrola desioen bitartez, eta hor, pizkaten nabardura pare bat jarriko ditu bakarrik mai gainean, bale? Aurreko gunetan baita agertu izan da, honen inguruko idei batzuk agertu dira, bai? Desioen esplotazio kapitalista. Eta hor, nola gauzatzen da? Testu txikitxo hau, jarri dut, la época en la que los gustos de los niños, niñas hemen ez da respetatzen, baina, no se tomaban demasiado en cuenta, ha pasado. Eta nigo hartzen ez, eskola jaten nintzenean, eta ez nahi zain zarra, hain gaztea ez da, zegoena, jantokian adibidez, ez que erditu nahi leka, bi plater, a tomar por saco, ¿vale? Claro, ya nos obliga a un niño o niña a terminar lo que tiene el plato, la forma de vestirse, de con la habitación, dena parekatua dago, da berdintasuna. Eta honek ekartzen duena da, en nombre de la educación, en la autonomía y la legitimidad del placer, los gustos, expectativas, son tomados cada vez más en consideración por los padres. Se trata de conseguir que el niño viva en un universo cotidiano que lo seduzca, lo atraiga y le guste. El orden de la seducción ha ganado el ámbito de la educación. Seduzituta izan diren gazteak ja gure lankidea dira fakultatean. Eta orduan, puntuatzen ez duen zerbait,
ez dute zer egiten. Ona etortzerako kontua. Baina, nola sartu zara hortan, baina horrek ez du saririk horregatik. Kobratuko duzu ez. Orduan, eta orduan, ja, bi mundu paralelo. Eta hori ja, guren gana etorri da, bai? Eta azkenengo mugarria etengabeko ongizatea. Honen inguruan, badago beste itxaldi ez jardunaldi oso bat egiteko, bai? Eta kristona da. Zoriontsu izatearen garrantzia. Nire testuinguru txikian, bai, gurasoak direnei, ni ez naiz guraso, horregatik pedagogo naiz, garetzerakoan, zu seme alabek zer nahi duzu izatea? Zoriontsu? No sé. Ez, zoriontsu izan bat dira. Fenomeno. Eta orduan, hor, coachinismoa, hemen eta orain gero aipatuko berriz, bai, nola lortzen den zoriontasun sensazio faltsu hori, bale? Agian igual hemen egongo dira coaching ikastroak barkatu, bale? Hori beste rollo bada. Orduan, munduaren bizipena pentsamenduaren bidez moldatzea, bai? Bueno, rekogimendua eta pentsatzea eta kondozte. Claro, ikusterakoan nondi datorren, pizkatian ikara ematen dit, bai? Norman Bizen liburu hau ez da sartzen azterketan favorez ez erosi, bale? Norman Bizen den liburu famatu hau, salbenta top izan zen bere garaian, bale? 1977an, eta jartzen du el poder del pensamiento positivo, una guía práctica ez pentsatu gehi, nik emango izu nola egin. Eta nori izan zen gizon hau? Donald Trump eta Ivanaren eskontza ofizetu zuen apaisa. Beraz, horti dator. Zuk pentsatu, sentitu, arnastu, ni bitartean, moztuko dizkizut hezkuntza sistemako kontuak, kenduko dizkizut ospitaleak, eta kaja ingo dut. Zu bitartean hor gozatu. Eta jarraitu nik esan dakoa. Terrible da, bale? Terrible da. Pentsamendu konservadorearen sendabelar unibertsala. Bale? Eta hori norbait esan ezake, Jon, niri oso ondo datorkit, klaro, badakigu, segatik, gaizki egingo basun jendea zuen hartuko, baina jendeak hartzen du, bale? Baina horrek ez duzan nahi, horrekin zerbait honik eskuratuko duzune zure zoriontasunerako, bale? Eta mundua, ez bazeru gustatzen, bakizu, beste modu batean pentsatu, edo arnastu, baina ez pankarta baten atxekaldera. Hau ze, nahiko... Honen aritik detaletxo bat, zoriontasuna pentsatu iten da txilborritik, eta ez kolektiboki. Eta horra anekdota txikitxo bat, tokatu zait, lan kontu dengatik, Hego Ameriketako unibertsitate batxotan egotea, eta, klaro, ni hango elitearekin nengoen, unibertsitateko irakasleak, eta, no seke, eta hoiek ni etxea etortzen zirenean, hemen gehien estimatzen zutena, zen ongizate kolektiboa. Esaten zidaten, zu Jon, ia, ez dago pobrerik kalean. Eta ez hori bakarrik, etortzen gara etxera oinez gabeko ordu txikietan, problema gabe. Hori da ongizatea. Ondoko guztiek ondo bizitzea. Ez nire ondo bizitzea. Eta hori, pentsamendu hau, garatuta dago hasta l'infinito. Bueno, gure hezkuntzan, bai? Pizkatean izan dira, nolako zertzela batxo, eta gure hezkuntzan, gauza hauen nola ikusten dira, edo ze adierazle dauzkate, bale? Hezkuntza lege berria, gauza askotarako ematen duena, ez dakit jende asko irakurri duen, nik susmoa dut ezetz, ze horra agertzen diren gauza batzuk inkribleak iruditzen zait nire sinatzea, alde batetko eta beste aldetako alderdien gatik, hori izango txateke beste dela, ponentzia politikoa izan zen espektakulo bat, eta gero zertan geratu den, bale? Bueno, lege berria inguru, hasierako asmoa, ez nahi sartuko, atxo arantzako zonda ipatuzun gaitasunen kontu, ni pizkatan
pisu bat gorago do berago, segun nola ikusten dugu, bale? Eta, bueno, hasiako asmoak irizpide propio izan behar dute ikasleek. Propio individuala, hor pizkatean zalantza, gaitasun kritikoa. Hau da el comodín del público, bale? Denek izan behar da kritiko, baina pluraltasuna, baina kontuz pluraltasunarekin. Nik ez ditut onartzen pluraltasuna, idei guztiak ezin dira parekatu. Nazi baten ideiak parekatu behar ditugu bake egintzan dagoen beste batekin? Hori pluraltasuna hola hartuta, kontuz. Ikasle protagonista nagusia, nola ez? Nola utziko du bigarren maila batean? Gizajoa, eta inor atzean ez geratzea, bale? Eta hori dira pizkatean hasierako asmoak eta gaina markatuta daude legean, bale? Helburu nagusia, eta esango nuke testuan, bau, gustatu zait. Ze helburu nagusian ez du hitz egiten gaitasunetaz, hitz egiten du ezagutzak eta informazioa errealitatearekin alderatzeko. Ezagutzak eta informazioa, koño. Beste guztia, eta hori gauzatzeko, eta hemen dago trampa, bale? Ze hau ze oso ondo dago, ni hau sinatuko nuke, broma gabe, baina 3 ardatz nagusi jartzen dituzte, eta orden hortan, aipatu egiten da legean, ordena importantea dela. Lehendabizi izan, aurreko egunetan, norbetek aipatu zuen, nola izango da garatu gabeko norbait? Gero jakin eta gero elkarbizitza. Lehendabizi, individualismoa eta gero, bueno, elkartuko era pizkatean, a ber, ¿qué tal, no? Eta izan atalean, 3 ideia hauek azpimarratu nahi ditut. Individualismoa, introspekzioa eta ezaugarri naturalak. Eta hauze, hezkuntza lege batean jarrita egotea niretzat pedagogo bezala izugarri mingarria da. Ze pedagogian edo hezkuntza arloan, bai, ezin dugu onartu, zure loteria genetikoa edo zure loteria sozioekonomiko eta kulturala izatea zure hasia eta hortik gora. Beraz, tokatu baizezu, loteria hortan leku on bat, fenomeno, bestela, toma posako. Eta hezkuntza beste ikuspegi bat izan beharko duke, bale? Jakintza. Lehendabizi, aurra den bezala mantendu behar dugu, eta ondo elikatu, hasteko, bai, den bezala, gero jakintza bi modu honetan azpimarratxaute. Jakintza estimatu behar da. Bale? Ondo jartzen du, eskola funtsezkoa da, ezagutzeko estimoa sustatzeko. Eta gaintzeko guztia, baina helburua da, estimatu jakintza, bai? Beste batzuk izan dute jakintza eta zuk estimatu behar duzu. Fenomeno. Eta bidearen kontua, esploratzailea. Gure askatasuna, jakitaren abenturari esker. Osea, jakintza da jinkana bat. Bagoazela, hortik esploratzailea. Eta, klaro, hemen zentsu handia dauka, ikerketa proiektu, ABP-ak, eta etc. Eta, azkenengo atala, elkarbizitza, ezberdinekin bizitzeko esperientzia bezala jartzen dute, hostiaz. Irutu zait hau, klaro, daukogun hezkuntza sistema honekin, non jabego pribatua ja gehiengoa daukan, eta lege honekin bermatu dute ekonomikoki hori mantentzea bai edo bai, gure segregazio bidea kristona da. Eta gure gurasoek aukera daukate eskola aukeratzeko aukera dagoenean. Eta ez dute aukeratzen irakasleuna bielako, bezik eta nortzuk joaten direla ikusita. Bueno, hau da gure testuinguru laburra, bale? Eta ikasleen garapenari begira, bai, bueno, emaitzak PISAren inguruan, atzo Jatelmok jarri zituen hemen PISAren inguruko emaitzak nik ez ditute ez du sakonduko hontan,
bakarrik, goratzea, dagoela, naiz eta makillaje pote erraldoiak erabili Eusko Jaurlaritzatik, hostias, errealitatea hondik gogorragoa da eta berantza dijoa, baina badukogu salbatzaile bat. Ja, PISA txostenean, 2015 urtetik aurrea, ja neurtzen dute ikasleen ongizatea. Eta hor bai, nota hona tratzen dugu. Hortxe, ja, beste kontu bada. Ez egin porta irakurtzen edo idazten dakiten ala ez, baina zoriontsu belin badia, aurrea bolie. Ondorioak, bai? Epe luzean ikusiko dira. Irakaskuntza daukan edo hezkuntza daukan kontu txarra edo ona, da guk orain egiten duguna ez dugu ikusiko. Horreko gunetan baita komentatu izan zen hori, egiten dugunean ariketa bat, ikaslea posi daude, zuk egiten duzuna orain, 4-5 urte barru, ikus daiteke. Bigarren mailan hartzen ditut ikasleak eta 4. mailan baita. Eta 4. mailan ere ez da ikusten. Gero, zorionekoa da, jartzen duzunean Emil bat, orain dela, ez dakizen bat urte, zuekin egondako ikasle batena zen ez, aizu Jon, ikusi zintu da no seke, orduan ikusten duzu, baina normalean ez gara enteratzen. Eta hori, arazo bada, ebaluatzeko gure egin gizuna. Eta, bueno, Kepa Altonaga lankidea dute EH-un, batzuk igual esango zue, eta berarekin askotan egoteko aukera daukat, eta, bueno, itxaldi honen inguruan ez dakitzen bat eztabaida esan ditugu bien artean, eta berak erabiltzen duen termino bat lapurtu indiot jibarizazioa, bale? Nolabait, infantilizazioa iruditzen zait irudi ez egokia, zematen du aurrak nolabait itxusiak izango balia, ez? Eta ez nago ados horrek, eta jibarizazioa gehiago zau zait. Eta orduan, hiru ardatz hauei erreparatu olako ondoreak ateratzen ditu, bale? Etengabe norberakotasunari begira jartzen ditugu aurrak. Eta joera hau HH-en eta LH-en ikusten ari gara etengabe. Bigarren hezkuntzan ez da hain horrela, ze normalean pedagogiatik pixkatean badau jende gehiago urrun dagoela, bale? Eta hor badago, ez dakit, matematikako irakasleak zaretenak, ez zaituzte ikusten algoritmoa hor barrun ikusten, bai? Pizkatean. Orduan, joera hori bai badago, bai? Etengabe entretenitzen. Ostia, oso jodido da egotea egunero. Ez dakit zenbat ordu, kuadrilla baten aurrekaldean, kuadrilla hori entretenimendua itxoiten ari dela, eta zuk ematen ez dizula. Egun bat, beste bat, gero, irakasle asko bajak eta oso gorra da. Izan bar duzu lidergo sendoa. Orduan, bueno, inoratzean ez geratzeko ze hori importantea, bai, hor arazoak, ekoizpen bidezko irakaskuntza egiten dugu, eta taldeka jartzen baitugu, fenomeno, horla, badijoaz, arditxo bezala, eta nortzuk dira hor kaltetuak? Laguntza behar dituztenak. Eta ez dira ez da jabetzen laguntza behar dutela. Zegan ditzen dijoaz. Bai? Horren bete egiten da, aseako asmo nagusia, inoratzean ez geratzea. Presioa. Horren, ongizate individualaren sensazioa. Zorientasuna oinarri bezala. Maslowen piramidea aspaldi aldatu da. Gare batean, zen, behar fisiologikoak, segurtasun kontuak, eta gero bukaeran autorrealizazioa edo, zoriontasuna edo. Orain ez. Orain lehenabezi, ongi sentitu behar dut, Gero, jateko hori dagoen edo, jango gara ikusten, baina, bai? Eta hor, ikuspegi horrekin badin badaukogu gizartearen atal zabal bat, pues, claro. Eta hau zeia ikusi izan dugu enpresa munduan. Ja, igual, urrun geratzen zaigu, langile zoriontsu eta ikarle zoriontsua. Ni irakasle izan baino dago, enpresa munduan ebilintzen lanean. Eta,
orain perspektibarekin farregura esaten zait. Baina etengabe ari zen dirua sartzen, ikastaro txorra horiek egiteko coaching eta baita paintballekin tiroak botatzera eta alako kontuak. Eta hor badago atzekaldean, ikerketa sendoa psikologoen partetik jendea zoriontsu sentiarazteko, nahiz eta baldintzak mierda bat izan. Bale? Orduan, norberaren pentsamenduekin dena aldatu daiteke, asko gustatu zitzaidan Gorkak aipatu zuenaren aritik zerbait gaizki baldin badoa desregulatu eta konpontzez bada, gehiago, hemen gauza bera. Ez badozu bizitza zoriontsu bat, gehiago pentsatu, arna sartu, dinamika berdina da. Mindfulnessen ikastora hori inguruan, eta lehen aipatu zen dut, eta ez dut utzi nahi egurra emanez azalpen txiki bat eman gabe, zure baldintza baldin badira oso txarrak, eta ez dakit zer den baldintza txarrak, bakotxa jaino du bere kasuan, hori aurrera eramateko mindfulness eta loko estrategiak ematen izutena, eta etxe egiten dut pixkatean, garai batean, hor sartutago nintzelako, zer egiten dute? Ematen izute oraina, zuk egotea hor denbora eta fokalizatuta. Eta fokalizatzen garenean leku batean, eta hemen dago trampa, ez da fokoa hor jartzen dugula, baizik eta beste guztia desfokatuta usten dugula. Nola zera ondo sentituko? Klaro, baina gakoa ez da hori, ezin zara egun santu osoan, hola. Baina hola zaudenean gozo zaude, klaro. Eta hau, eskoletan sartzen denean, egiten ari garena, nolabait da, lokartu jibarizazio prozesu gura. Ondo, zorintxe esateko, isolamendua behar dugu. Atxo, telmoak aipatzen zuen baita, mobilekin edo ustute, zuk aipatzen zuen mobilekin, ez dira gai elkarrekin hitz egiteko, zure gutunak kenduta. Bueno, orduan, autojarri nahi duzuna, asko guztien ezait. Autosatisfazioa, autoemozioa, autonomia, auto guztiak. Eta liburu hau zoragarri da. Nartzisismoa, la epidemia del narcisismo, txoen gerena, da. Eta fikazet ez hemen grafikoa estatu batuetan egin da dago, baina ez dut uste hemen oso urrun gaudenik, bale? I love me, goraino, hau ez da ikusten, bueno. Just be yourself, gorantza, hain espezia ja kurba hori aldatu da, eta asko uste dut txaden atxo entzutea Zuckerberg eta hauek jaz dute besteen gandi bereizi, baizik eta itxaldiak ematerakoan jatera kon jeans eta kamiseta arruntarekin. Ja, hor nazteu, ja, espezializatea ez dago modan, bai? Bueno, etengabe saria jasotzea, dakarrena da, Tom Nicholsen liburua jakintzaren eriotza edo, bai? Zergetatzen da ematen ditugunean, merezi ez dituzten notak ikaslei, hile egiten ari gara jakintzaren balorazioa. Eta ustez, sinetxita geratzen dira, hori horla dira. Barrutik daukaten izaera hori sortzi batekoa da. Eta ez baduzu sortzi bat jartzen, bere espektatibak izorratu dituzu, minduta sentitzen dira, eta ardun ez dute gozatzen bere ongizatea, ari gara pizkatean buskatzen. Eta ardun dinamika hortan, deno konplize gara, ni lehena, Guk suspenso bat jartzeko ikasle bati, uste tasa da, 3 edo 4 irakasle hil behar ditula. Ia imposible da, suspenso bat jartzea. Eta jartzen duzunean, daukozu hor, ikaslea, abokatua, aita, eta fakultateko horrezkarien bat, esan ez, Jon, a ber, guk ere hor konplize gara, bale? Echo Chambers, bakarrik ikusten dugu, eta hori ez dut aplikatzen gure ikaslei bakarrik, baizik eta gure fakultatean, eta hemen seguru ere, aplikatu etekela, bai? Eta jakintzi izaten sensazioa, bale?
sistema jakeatzea oso erreza da, gure pentsamendua jakeatzea. Bada esperimentu batzuk, zoragarriak, eta bat bereziki, psikologiako atalean daudenak ezaguna esango dute, nola gai izan diren txertatzea oroimen bat pertsona bati, eta oroimen hori izan zen, ez dakit nor bortxatu zuela. Eta lortu zuten pertsona hori, sinistaraztea hori egia dela. Beraz, subestimatu egiten dugu, uste dugu oso indartsu garela, oso tal, baina hori egin daiteke eta frogatuta dago laborategietan. Ez dakit etikoki gaur egun hori ezinezkoa izango txatek egin. Baina, hori badakide, hortan oso ona dira Israelen. Bado liburuen bat hortik, oso psikologia ikasteko leku ederrena, jakintxaldetik. Ia gai naizen martxan jartzeko, sorte daukagun, figaret ez da irudiotan. Ze, mugiteten dira? Ematen du baietz, ez? Segatik daukozo ilusio hori, zer laguntzen du horra pentsatzen? Simboloek. Simboloek da jartako beste trampa bat, ez daukate zer eginik. Lortzen da, erpinetan dauden itzalak mugitzen, argien intensitatea. Hauze, klasean erabiltzen dut, pixkatean erakusteko zein erreza den gure zentsumenak zailtasuna daukate jakintza eta informazioa bereizteko. Hemen gertatzen zaiguna da, Kahnemanen lehenengo sistema erabili izan dugula. Bigarren sistema heltzeko eta zuretariko batzuk egin duzuena izan da fikatu ertz bat eta hortxe jarretzen zuen eta burua hor kieto, begia ikasuik ez, kieto, eta ikusten dugu zein den horren aldea. Beste adibide bat, eta azpimarratu nuen bi engaino egon direla. Mugimenduaren sazioa gehi herrian jarretako geziak. Eta hor interneten egin dago inkesta batean, eta ni parte hartu nuen, horren inguruan horako saltzetan egotea batzutan guztien zait, gehienok ni barne esan genuen zu bezala. Kau, eski gezi horiek jarreta gaude hor eta horiek baldintzatu eten diat, eta esan ziaten baldintzatuta ni nengoela eta ez geziak, bale? Eta hau zeia, pizkaten bi hauen modernagoa dira, norbaitek katuak inoiz izan baditu etxean, badaki hori ez dela posible. Baina ez badituzu katurik izan, oso plausible da. Hau adime artifizialarekin egindako agian zuretariko batzuk ezaguna esango zenun, ze bolo-bolo ibidea sare sozialetatik, bale? Hau ze broma bezala jarri dute. Urrengoa eman hor ja ikusten da pizkatian broma badela, ez? Hor ikusten da broma bat, segatiz, osko referentzi batzuk hori imposible da ikusteko, baina posible diren muga horietatik mugitzen garenean, oso plausible gara engainatuak izateko. Eta horregatik jakintza eta informazioa bereizi behar dugu nagusiki garai hauetan.
hau egin dut irudi hauekin, baina pentsatu hau ideologiarekin, etc. egin eteken zerbait. Eta hasi bakarrik, badaude, laborategiak hortan espezialista direnak. Mundu mailan soldata altuenak psikologoentzak ez daude fakultatetan, ez da Harvarden, ez da daude Googleen, Amazonen, eta hor etengabe, bale? Bueno, du nuklear efektua, ari gara pizkatean, ze ondorioak ikusten dira lehen jarrituan hiru mugarri horretatik, agian denok ezagutzen duzu du nuklear efektua, baina sakondu nahi dut honen inguruan, bale? Ba espada, norbaitek ez badu ezagutzen, du nuklear efektua, bi ikerlari hauek, 1989an egindako artikulu hortan, bai? Hor dago eskuragarri, laburbilduz hauze zen aurkitu zutena. Hauze izango txeteke, zuk, hobeto zena, hauze, bai? Zenbat dakizun benetan gai baten inguruan, zure jakintza maila, bale? Eta hauze izango txeteke, zure jakintzaren ustea, zenbat uste duzu dakizula. Hauze errepikatu izan da, ze, klaro, egite artikulu bat gaur egun ez dauka inongo baliorik, hauze errepikatu da hemen, Txinan, edozen lekutan. Eta etengabe gertatzen da antzeko pareziok emaitza. Jakintza gutxi daukogunean, gure jakintza sensazioa oso altua da. Aldiz, jakintza gehiago daukogunean, horrela jaten garenean, gure jakintza sensazioa txikiago da. Eta, klaro, ari garenez emozioak eta sensazioetaz hitz egiten hauze pertinentea da. Adibide bat, ikusteko. Nire kasuan. Terek esan zianean, Jon, gai hau jorratuko duzu? Nire jakintza maila zen, hauze. Bai, Tere, nola ez. Gaina, behitu hau, tal. Terek ezian esaren esar, bera pentsatuko zuen, ostia, du nunkrabir. Noiz da nire momenturik zailena, orain, gehien dakidan momentuan. Segatik, ze jabetzen naiz, zenbat gauza ez dakizkidan. Eta zenbat gauza esaten naiz, guztiz defendatu gabe. Hori da, momentu hau. Zuen kasuan, aurreko gunean, aipatu izan zen, karrea bukatzerakoan ez gogoratzen ezertaz, tal, no seke. Claro, karrea bukaeran sensazio hau izan behar duzu. Segatik, jabetzen zara, hostiaz, zenbat ez dakizun. Ez zenbat dakizun. Bale? Ondorioak. Eta hau da, mahai gainean jarri barreko kontu bat, baina ez bakarrik hemen itxalde honetan. Bai? Zabaldu beharko zena. Zenbat eta gutxiago jakin, jakitun sentsazioa handiagoa da. Edozein dela arloa. Eta ez da inor salbatzen. Ez neu, ez da zuek ere. Bale? Osea, hemen matrikula egiteagatik ez gara horta salbatzen. Gure ikasleek are gutxigo. Gainera, jartzen baditu ikaslea lan horiek egitea aurkezpen moduan, gainera erreforzoa jasotzen dute. Zenbat gehiago jakin, jakintzen gaineko zalantzak etortzen. Eta zalantzak ez ditugu maite. Zalantzak guretzat dira, ekiditu behar dugun zerbait. Oso gorra da zalantzaten egotea etengabe. Jarri edozen plano, bale? Lankide baten inguruko zalantza balin baituzu, erreza da berarekin lan egitea? Edo zure bikotea, edo zure laguna, edo kese jo. Zalantza da, pizketan ekitu behar den zerbait. Eta orduan, zure jakintzaren gaineko zalantzak areagotu iten badira, ze motivazio izango duzu gehiago jakiteko. Zenbat gehiago jakietan niri gertatu zait, zenbat eta liburu gehiago irakurri, areta liburu gehiago irakurtzeko goa zan dut. Baina, klaro, hemen jasaten zidaten, aizu, Jon, ustailan da kontua, ez? Urrengo urteko ustailan, aurten, moztu behar duzu, bale? Eta hori jakitunek ezagutzeko dagoen guztia ikusten dute. Hauze, lehen hezkuntzan, aurre hezkuntzan ez dut esango,
lehen hezkuntzan saldu behar da, bigarren hezkuntzan, noski, fakultatean, gurasoi, klaustro guztietan, dinamika hau egon behar da maigainan. Ze hau ulertzen ez bada, gertatzen da, oso zaila da saritzea jakin nahi duten pertsonei. Ez dut ulertzen zegatik. Anekdota txiki bat, ez dakit denbora aldetik, hortxe, bai, anekdota txiki bat. Orain dela ikastute batzuk, ikasle bat etorri zen bulegora, negar batean, 24 urtekin, negar batean, mesedez eskatuz bikain ez jartzeko. Badakit dela kaso ene berdin bat, bai. Baina adierazle bezala. Eta ez daukat fama berezia nota altua jartzen duela, bale? Eta gakoa zen jakintzaren gaineko zalantzak eta besteek ikusten zuten ez zaukala beste ongizateko bizitzarik. Eta bere bizitza zen gauza jakitea. Bale? Pertsona horiek salbatu behar ditugu, ze isilpean egoten dira normalean. Orduan, jakintzaren inguruan, kontuz, bai, udarako bakizue, holako kamiseta bat egin, ondartzera joteko, Donin Kraber, eta kontuz, bai? Hau esplotatu egiten da, publizitatean, esplotatu egiten da alderdi politikoen diskurtsetan, etc. Bale? Esan bezala, lehen hezkuntzan ikusi izan dut irakasle jubilatu baten kasuan, Sevillan, bere klasean egon nintzen, hau azaldu zuenean aurrei. Logika, beraintzat hau izan zen, profe, ordun, zalantzan ditugunean horrek zer nahi du, ikasi dugula, ez? Claro. Eta logika aldatu zen klasean. Eta klaseko dinamika hortik aurrera, baina egon zen aste bat berarekin. Hortik aurrera zen, bukatzea klasea zalantzekin. Claro, galderak. Hauze, landu daiteke tita batean, bale? Así que gonbitea olakorik egiteko. Eta alrebez, karrera bukatzerakoan, grado bukatzerakoan, jakitun sensazio altua dituzten ikasleak, que corra la idea. Barkatu. Barkatu gauza bate, udaltzainek deitu digute, Eloztigo goiko parkina margotzen dabiltza, zakit ikusi duzuen, eta kotxe batzuk mugitu egin behar direla. Ez broma da. Egungo gara da! Baspada. Goia duzu. Lasa eso, Osea, zuzeneko kontua. Bueno, hauek ez dute zalantza handirik izan, segitu baino handira. Osake. Bueno, pizkatean aldatuko dut planoa, bale? Nolabait azpimarratu nahi nun ignorantzia nola saritzen ari den eta sariketa horre dakarrena da ongizate sensazioa, bale? Eta gero badago kezka handi bat Europatik etorri dena, baina hauze da orain dela egun gutxi argitaratutako txosten hau, non goratzen zaiten nola jartzen nun lege berria, jakintza maite edo estimatu behar dela, ikusi nahi dute ia hori gauzatzen nahi den, nunbait. Eta la encuesta de percepción social de ciencia y tecnología, bakarrik jarri du grafiko bat, nortu dute la evolución de mentalidad conspirativa. Eta 2020 urtetik, 24 urtera, bikoiztu egin da. Gure gazteen artean, bai? Hauze egin da dago, esango nuke, ez dakit, 18 urtera arte, bai?
datu hauekin, ni ez nintzateke ausartuko esatera, hemen gure artean konspiranoidik ez dagoenik, agian ni esan daiteke bat, bale? Orduan, kezkatzeko kontu bat ere bada. Jakintza gutxeekin, jakitun sensazio altua baldin badu, konspirazioen gasolina da. Bale? Eta kezka handia dago horren inguruan, eta ez gabiltza hori egite. Eta nik esango nuke hipotesi bezala, hezkuntza sistematik hau elikatzen ari gara, bai, gure neurrian. Ez da gara errudun osoa, baina gure neurrian, bale? Gustatu eta emozionatu. Eta hori da guk klasean egiten duguna. Ez dakit zuen kasuan, nire kasuan, jasotzen dudanean ikasleen balorazioa da gustatu zait edo ez. Ondo pasatu dut. Osea, ez die galdetzen, zenbat ikasi duzu? Ez, bazpada. Eta nire soldataren parte bat horren menpe dago. Claro, jakintza beti etortzen da gu laguntzera. Eta orduan nik inkestak egiterako garaian, inbertsio txiki bat egiten dut. Eoste ditut txupatxusak. Eta txupatxusak ematerakoan, inkestak hobeto ateratzen dira. Hori zabatu favorez. Broma bezala egin nun, eta eta bueno, hor badaude priming izeneko ikerketa batzuk hori, neurri batean, bale? Eta pizkatean ikusteko ze barruan daukogun sartuta, hori eta gu klasetik ateratzerako garaian, ikaslek adierazi badigute gustora egon direla, guretzat hori saria da, nahiz eta ezer ikasi ez izan. Hori peligroso da. Peligroso. Dinamika horiek oso barruan dauzkagu. Bale. Proposamen txikia eta ausardi gehiegi, behaz Dunning Kravers atal ilunera hurbilduko naiz, eta pizkatean eskola zertarako, bai? Asko gustatu zitzaidan baita Arantzak epaten zuena. Eske helburua argi ez badago dena baliagarri izan daiteke. Eta bateratzea helburua batzuetan ez da batere erreza, bale? Eta nire proposamen txikia da eskola bihurtzea gune espazio temporal bat, non neska eta mutilek arrazoien disiplinen irakaskuntzen bidez, bai, mundua ulertzeko eta ezagutzak eskuratzen dituzten. Eta ezagutza horiek ez dira esan behar kurrikulumekoak, izan daitezke fisika, mundu fisikokoak, psikologiakoak, sozial, artistikoak, emozionalak, nahi duzuna. Baina jakintza eskuratzeko dauzkogun mekanismo, arrazoien menpe dauden mekanismoak esplotatu behar ditugu eta goraipatu, bale? Beste liburu bat, azterketan sartzen dena, David Idau, askusten ezaite autore hau, ingleraz idatzita dauka gehiena, irakaskuntzan intuizioa eta esperientziak soilik favorez, ez erabili, oso sinetsita egonik ere. Dunning Kravers etortzen zaigu gainera, eta kristonak egiten ditugun, nahi gabe. Bale? Eta honekin ez dut esaten egiten duzun guztiak gaizki dagoenik, inondik inora, baina ondo dago egitea reflexio bat, esateko, bueno, uste dut ondo egiten naizela. A ber, segatik ez, bai? Eta hor fakultatetan lan asko egiteko daukogu. Uste ditugu gure ikasleak, nire ikuspuntutik, bueno, erdi biluzik kasu batxotan, bale? Emanen lehenengo sistema esango txeteke. Nire sinismenak, pom. Eta hori aurreko egunetan ikusi izan dut. Oso humanoa da. Baina pizkartean ekarpen serio bat ekarrena badugu, hortik aratago jamar gara, bai? Beraz, ez zaitezte elkartu Innovadores Anonimos taldearekin, bale? Kontuz, eskoletan dagoen plaga berria, bai? Eta badakit saritu iten dela hau ikastetxe eta administrazioen partetik, eta, bale? Kontuz horrekin. Bueno, bukatzeko. Liburu hau, uste zuk aipatu zenuela, Hector Ruizen kontua aplikatu zenuela, nik esango nuke Hector Ruizen liburu ez da liburu praktikoa, gehiago da teorikoa, eta orduan praktikoa nahi baduzu, hause, oso gomendagarria, Juan Fernández, uste biologiako irakaslea da,
eta egiten duen ibilbidea da bere ikasle garaian esen oso ikasle fina, eta horregatik dedikatu egiten da momentu honetan ikaste teknikak eta holako kontuak oinarri zientifikorekin jartzen. Bai? Hau bere tesiaren atal bat da, eta zuzendaria Marta Ferrero Bilbotarra da, beraz, ondo babestuta dago. Bale, memorian inguruan, memorian aztarnarik ez da garatzen ez dago ikasketarik, con riesgos o sin riesgos, berdin zait. Eta alderrikatu nahi dut ikasteko prozesua. Hau, aspalditik dakigu. Osea, ikerketa guztiak eskema honen barruan daude. Ikaste prozesua, eske nik ez du sinesten, fenomen, baina zerte zure sinesmen duen Lisa hortara, baina eske hau ze badakigu daukagu, hola dela. Orduan, memoriaren arteko lankidetza hori sendotu behar, ikaskuntza andamia edo scaffolding, ikasten da iskia bezala, ezin dituzu salto kuantikoak egin, galduten da jendea, zailtasuna jarri berria etengabe, aurre jakintzak hartu behar dira, eta desmontatu askotan, eta motivazioa. Ni hona etorriko banintz mozorrotuta, zuen motivazioa izango zen berdina, edo okerrago, foro hontan. Noiz lortzen da motivazioa, noiz aterako zinateke hemendik motibatuta. Nik esan dako zerbait ikasti egiten baduzue. Ikasketarekin lotuta dago. Bai? Anekdota honen inguruan, hau irudikatzeko. Tesia egiterako garean egon nintzen Gartzelan. Hola, esan da, ematen du, lan egin nun preso ziren pertsonekin. Eta gako nagusia zen frogatzea, kontu esitxele batzuk, ni eskura dauden baldintza okerrenetan dauden pertsonekin. Instituzio penitentziariotatik baimena jaso behar nun, eskaera biali nun, eman zuten hilabete batzu, eta prozedura guztia, eta gero jakin izan nun hori, baiezko eman ziaten, ni pospozik, eta baiezko eman ziaten jakinda, beraien estadistika, ni hori esnekien, beraien estadistika zen presoak apuntatzen ziren ikastro bat egitera, ni irakatsi nien programatxera, pentsatzera. Horiek ziren denak preso arruntak eta ikasketa gabekoak, hori zen baldintza, ikasketa gabekoak izan bazien. Eta zuten saririk jaso behar nirekin egoteagatik. Zekau, nertu banitu noza ustea. Eta hangoe pentsatu zuten. Osea, jarriko ditu pentsatxera artista hauek, honek ez dauka puterek ez, bengo dugu baimena. Fenomeno. Egon nintzen 2 hilabete, egunero, asteburuak kenduta. Ezen falta inor. Eta ez ni oso guapo nahizelako. Aplikatu nuelako hau. Klase bakoitzan zerbait ikasi bazuten. Tas. Hori bai, bukatu nun lerre egin da, Osea, ez pentsa, iraila llegatu zen, eta ja nintzen ondatxa bakarrik, mindfulness egitera. Hori, motivazioa lotuta dago ikastearekin, ez payaso egitearekin. Eta nire ikasleak askoz motivatuagoak bukatzen dute ikasturtea jakintza eskuratzen dutenean. Zer gertatzen da? Maila ezberdina ditu gure ikasleen artean, eta hori guretzat arazo bada. Oso heterogeneo dira taldeak, eta hori egitea ez da batre erresa. Baina motivazioaren inguruan etxe egiten dutenean, nik oso klaro daukat nola motibatu berden jendean irakaskuntzan. Ikarleak kontratatzea ez da negoziagarria. Ematen du hemen, emozioen kontra inezela eta dena arrazoia eta legezarreko irakaslea. Eta Gregorio Lurriren testu txikitxo hau hartuko dut, sobre el arte de leer, los profesores al observar que determinados niños progresan de manera satisfactoria tienden a suponer que este progreso no se debe a la riqueza de sus contextos familiares, sino a sus métodos pedagógicos, con lo cual intentan generalizarlos de manera acrítica.
pero no deberían medir el éxito de una metodología por el progreso de los alumnos culturalmente más favorecidos, sino por el de los más desfavorecidos. Son estos últimos los que más dependen de la bondad del método escolar para mejorar sus resultados. En conclusión, son los culturalmente pobres los que ponen a prueba la eficiencia de nuestras buenas intenciones. Ikusten ditudanean ikastetxe pijo, ez dakit termino hori den egokia, berrikuntzak eta jartzen eta gaina artikuluak egiten esan zein ondo joan zaien, pizkatean goatzen ez nire gartxela garaiko kontu horietaz, bale? Praktikan jarri testuinguru oker batean, eta ondo baldin badoa, orduan eraman besteetara, baina ez egin alrebez. Bale. Hauze jakintza, honen inguruko jakintza gehiago, japikraziaren rolloari buruz egurra, edo psikologia positibaren inguruko egurra fundamentuzkoa hartu nahi dozue. La vida real en tiempos de la felicidad, hiru psikologo horiek zoragarria dira, Mariano, Jose Carlos eta Edgar, Mariano eta Edgar ezagutzen ditut, zoragarria, eta arrun, empoderatu versus seduzitu. Seduzitzen dugunean, hobeto sentitzen gara geu, empoderatzen dugunean ez dugu ikusten. Urte batzu pasata agertuko den zerbait da. Eta eskerronak, nagusiki, Dunning-Kruger efektua gainditzeko lagundu diaten autore guzti horiei. Norbeteke nahi badu hau eskuragarri izango duzue, labur.eus, jarri dut akronimo erreza, 53, UEU,